Ciudad Activa. Conferencias, teatro, danza, exposiciones artísticas, conciertos, toda la información que necesitas para estar al día de los mejores eventos, la tienes aquí en Ciudad Activa, a través de Candela Radio 91.4 FM. Handia da gaur, hasiera ematea Gizarte Hezkuntza Plazara irratsaio honi. Gizarte Hezkuntza Plazara gelatik haratago ekarri nahi izan dugu Gizarte Hezkuntzako gradua profesioaren izaerarekin bat eginez. Kafetegi ondoko toki honetara, plaza honetara eta baita ere irrati uinetara. Gizarte Hezitzailearen nazioarteko egunarekin bat eginez. El Día Internacional del Educador Social, para nosotras, desde el grado de Educación Social, nos parecía importante estar en la calle, salir de las aulas y llegar a la radio, a través de un trabajo colaborativo que se ha desarrollado junto a alumnado, profesorado y también profesionales del ámbito de la educación social y entidades. Animatzen zaituztegu gaur ilusioz betetako eta sorpresaz ere betetako saio honetan gurekin jarraitzen. Eta Amaiak apurtxu bat, Amaia Iguren, bera izan da baita ere koordinatzaile guzti honena eta bera kontatuko digu apur bat gaur eguneko planteamentua. Bai, kaixo Naiara, eskerrik asko, lehenengoz, eskerrik asko ere guztioi hemen parte hartzagatik, eta bai, gaur daukagu saio berezi bat, guretzako berezia dana, es especial para nosotras estar aquí, poder salir un poco del aula, como has comentado, y tenemos una sesión pues muy divertida y muy interesante. Ukiko ditugu 5 bloques, 5 bloques diferentes en los que vamos a desarrollar una mirada holística de la educación social, vamos a tener diferentes temas, y luego sí que vamos a tener una mesa redonda en el que diferentes profesionales, alumnado y profesores que han pasado por aquí, ¿no? Egon diren ikasleak eta irakasleak eta bai parte hartuko dute eta itxiera polit bat izango da gaurko eguna emocionante honei, ez? Eta hasiera emateko Maitane Pikaza ere graduko irakaslea dana, beren hausnarketa pertsonaletik abiatutako idatzi bat irakurriko du. Y para empezar vamos a comenzar con Maitane Pikaza, también profesora del grado de Educación Social, que ha hecho una reflexión especial para este día. Kaixo Maitane? Kaixo Naiara eta Amaia. Eta nahi dozunean. Bai, eskerrik asko, eguerdion guztioi, eta hasiera emango diot. Gizarte hezkuntza zertarako, orain dela urte batzuk tesiarekin nengoen eta alainera joan nintzen denboraldi bat pasatzera. Alain, Abu Dhabin dagoen oasi bat da, justo Omanen mugan. Unibertsitatea ezagutu nuenean harrituta gelditu nintzen. Izugarri handia zen, herri txikia zirudien. Denetarik zeukan, igerileku olimpikoa, dendak, urmaelak, jatetzeak eta harresi luzea ere. Kampusa bizatitan segregatzen zuen zuge luze ikaragarria. Tamalez, gehien interesatzen zitzaidan ikasgaia, gizenozkeen aldean irakasten zen, baina emakume jaio edo bihurtu nintzenez debekatuta neukan beste aldera pasatzea. Egunero, harresiaren itzalpean beste aldera pasatzeko beharra sentitzen nuen. Horregatik, beste aldeko klaseetara bertaratzeko eskaera egin nuen behin eta berriz. Pertsona desberdinekin hitz egin nuen, itxaron gela desberdinak luzez ezagutu ere. Azkenean, utzi ninduten harresia gurutzatzea eta klasera bertaratzea, baina baldintza batekin. Debekatuta neukan hitz egitea. Bakarrik entzun, esan zidaten. Klasean sartu nintzenean, 5 ikasle zeuden eskuineko aldean eserita. Niri ezkerreko aldean ezartzea gonbidatu ninduten. Irakaslea Sudaneko tipo jatorra zen, eta bere klaseak gustatzen zitzaizkidan. Arazo bakarra nire mututasun inposatua. Horrela sentitu omen ziren beste garaiko hainbat emakume pentsatu nuen, mutilatuak. Egunak pasa eta pizkanaka hitz egiten hasi nintzen. Ez nire golkorako bakarrik, baizik eta ozenki. Gelakideek etsipenez onartu zuten nire ahotsaren berri izatea. Behintzat ez zuten protestatu. Eta ikasturtearen azkenengo egunean, PowerPoint bat prestatu eta klasean komentatu nuen.
zelako garaipena sentitu nuena. Eta zelako ironia pentsatu nuen. Nire oasiaren erdigunean honelako harresia egotea. Segregazioa ezin dezake ezeronik ekarri. Eta pentsatu nuen ez alainen bakarrik, baizik eta mundu osoa harresiz josita dagoela. Mota askotakoak daude. Estereotipoen harresiak, harrizko harresiak, plastikozko harresiak, leloen eta naufragoen harresiak, ezjakintasunaren harresiak, mamuen harresiak, gaizki ulertuen harresiak, ametzen harresiak, zerrenda amaigabea da. Orain ulertzen dut. Gizarte hezitzaileek harresiak bezarkatu eta suntsitzen dituztela. Harresiak eskalatzen dituzte bi aldeetako pertsonen eskuei heltzeko. Gizarte hezitzaileek grafitiak margotzen dituzte harresietan, eta gero mutur batetik bestera harresian igota paisaia begistatzen dantza egiten dute. Beraz, gizarte hezkuntzaren baliagarritasunaren inguruan galdetzen didaten bakoitzean, harien erantzuten dut. Gizarte hezitzaileak harresien ondea makinak dira, dantzari trebeak bilakatzen dira. Eskerrik asko, Maitane, oso idatzi polita indosuna egun honetarako. Bueno, y se me ha olvidado deciros que recordamos a los oyentes que estamos emitiendo en directo por Instagram con el hashtag EduSodeiBHF2021 y que dicho directo se quedará guardado en la cuenta de la UPV, donde por la tarde se subirá más contenido también en formato podcast. Bueno, jarraian, gizarte hezkuntzako lehenengo mailako irakaslea den eta bertsolari ere baden Jon Martinen bertsoa jarriko ditugu. Jonek urrengo bertsoarekin hasiera emango dio urrengo blokeari, gizarte hezkuntzaren ibilbide ekosozialari. Eta berak ikusiko zuen bezala hainbat klabe luzatzen ditu eta hainbat gogoeta Maitanek aipatu duen bide horiek zabaltzeko eta eraldaketarako. Etengabeko hazkuntza bati eskeiniak, biriken partez jarri dira tximiniak. Ekologia irentsi du ekonomiak, berpentsatu ditzagun dauzkagun premiak. Guaren lekurik ez dezan lapurniak. Individualismoa da apokalipsi, jendartea barrutik janduen minbizi. Lagundu desikasten ditxosozko krisi, mundu eraldatuan nahi badugu bizi. Norberak eraldatu behar du lehenbizi.